Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan pixkat programazio ikasteko erabili ditzakegun aplikazioen inguruan hitz egingo dugu. Android telefonetan, suposatzen eta Appleko dendan ere aplikazioak ere izango ditugula eta haukiz badin badia oso antzekoak ere edukiko dituzue. Azkenean guk aukera batzuk aipatuko ditugu, baina beraien artean ere danako santzekoak izaten dira, bale? Betiko moduan, hitzaldian zehar kezkaren bat edo bakazue, komentarioan atalean idatzi eta noizean behiratzen jango naiz eta zuen kezka horiek erantzuten saiatuko naiz. Beraz, gaurko hitzaldiarekin hasiko da. Azkenean, bai ordenagailuak, telefonoak, telebista bat, edozein elektronikako makina esan ezagun, gaur egun, programa bat izaten du atzageltik, azkenean, sistema eragilea ere programa bat dela esan dezakegu, Android, Windows, iOS, guzti hauek azkenean sistema eragilea dira, eta azkenean hauek ere programa bat dira, baina, programa garrantzitsuagoak, direla esan dezakegu. Eta, programa hauek sortzeko hizkuntza ezberdinak daude, kalean erabiltzen dugun hizkuntza ezberdinak bezala, euskara, gaztelera, inglesa, frantsesa dozen hizkuntza, informatika munduan ere programak sortzeko hizkuntza ezberdinak dauzkagu, eta, beraien artean denak oso antzekoak dira, baina gauzak esateko modua batetik bestera pixkat aldatzen da, Eta, informatikako munduarekin programazioa beti danik lotuta dago, Oda, makina bat nola funtzionatzen duen esateko, zer egin behar duen esateko, programa bat erabiltzen dugu, Hau da, aginduak ematen dizkiogu programa baten bitartez, Eta hori egiteko programak sortzen ditugu, Orduan, hor, segun eta zertarako sortu nahi dugun programa, hizkuntza ezberdina aukeratuko dugu, eta, programa hori sortzeko hizkuntza hori ikasi beharko genuke, Horrela pixkat laburbilduz. Orduan, hizkuntza ezberdinen hauetan programatzeko, programa ezberdinak daude, eta hizkuntza ezberdinak dauzkagu. Eta hemen ikusiko duguna dira, hizkuntza ezberdin hauek ikasteko aplikazio ezberdinak, Telefonoan instalatu dezakegun aplikazio ezberdinen bitartez, programatzeko hizkuntza ezberdin horiek ikasiko ditugu, Kazetagunan ere nahi izan ezkero, badago programazioan inguruko ikastar bat, Eta, programatzen ikasi nahi duzuek, ikastor hori egitea animatzen zaituzte. Bestela, bete zuen kago zer ikasi dezakezuet aplikazioen bitartez. Eta, aipatuko dugun lehenengo aplikazioa Swift Playgrounds da, Kasuetan, Swift lenguaiaren oinarrizko kontzeptatik hasi ditugu jolaseen bitartez. Azken aplikazio ikusiko ditugun aplikazio gehienak jokuak erabiltzen dituzte, nolabait ikasi izateko, pixka dinamikoa izateko eta ezain aspergarria. Kategoria ezberdinetan banatzen dira, galderak eta erantzunak, gero tutorialak ere badauzkagu, eta, ni pixkat ez daukagun nivel basiko bat izan beharrik, hau da, 0 baldin bakigu ere, hortarako ere balio du, Hau da, gauzak hasiera batetik esplikatzen dituzte, ez errez jakingo bagenu bezala, Beraz, nahiko aplikazio txukuna dela esan dezakegu, Hemen ikas daitezkeen hizkuntzak, ez dira inbeste, Kasu honetan nidez LearnU beste aplikazio ezberdin bada, Eta LearnU hau, hizkuntza pila bat dauzka aukeratzeko, HTML, CSS, JavaScript, Python, SQL, eta beste, azkenean webguneak eta sortzeko gaur egun adibidez erabiltzen direnak,
HTML, CSS eta JavaScript elkartzen dituzte, eta 3 hizkuntza egin batera webguneak sortzen dira, bale? Edo bitako batekin bakarrik ere bai egin daiteke, baina bueno, kasuaren arabera. Kasu honetan ere, ikasteko metodo hori, ez dago gaizki, bale? Hemen ere jokoen bitartez ikasten da, eta eguneroko ikaslaburrak modulasen ikasteko da. Ez dizue eskatzen egunero gauza pila bat egiten. Bale? Nahiko ariketa erraxak izaten dira, eta nahiko interfeiza nahiko erakargarria, bale? Nahiko dinamiko egiten du programazio ikastea aplikazionekin, bale? Kasu honetan ere komentatu beharra dago, doako zati bat badagoela, eta gero ordaintzeko edo bertsio pro bat esan ezagun, material gehiagorekin, bale? Ikusiko edo aipatuko ditugun aplikazioen guztietan dago doako atal bat, bale? Baina kasu batzuetan doainik dagoen zati hori nahiko iskasi izaten da, bale? Eta LearnU hau nire ustez horietako aplikazioa da, bale? Doainik daukagun zatia nahiko laburra da, eta benetan edozein hizkuntza ikasi nahi baldin badugu, azkenean doakoa ez den bertsio aukeratu beharko dugu, bale? Kasu hauetan, bai aplikazioetan edo beste batzuetan ordaintzeko aukera daukagunean, hilabeteko, plan ezberdinak daude, bale? Hilabete batekoa, urte osokoa, urte erdikoa, kasuaren arabera pixka aldatu egin bada, bale? Solo leer, aprende a programar, bale? Kasu honetan, 20 ikastaro baino gehiago dauzkagu, eta, kontzeptu konplexuak ikasgai labur eta sinpletan banatzen ditu, bale? Kasu honetan, ez da hain basiko, ez badakizue programazio ez pixka gehiago kostatuko zeizu, bale? Baina, hala ere programazioa nahiko berdin dio zein hizkuntza aukeratu, nahiko logika izaten da dana, bale? Eta hasiera batean agian pixkat kostatzen zizue, baina segituan logika ulertzen duzunean, programazioaren logika zen nahi dute hizkuntzaren logika, edozein hizkuntzatan programatzeko nolabait ezagupenak ikasten hasiko zarete, bale? Eguneroko koden jokoak eta ariketa praktikoak eta kode errealen kateen kodeak eta exekuzioa, bale? Edozein aplikazioetan danak ez, ikusiko ditugun aplikazioek probatu izan ditut, eta danak sistema oso antzekoa da. Kasu batzutan, teoria minimo bat esplikatzen dizue, eta ondoren galdera batzuk egiten dizue, eta galderarik erantzun behar dizue, aurretik ikasi duzuen materia hori nolabait aplikatuz, bale? Beste kasu batzuetan, programazio kode zati oso txiki bat daukazue, eta kode zati horietan hutsuneak uzten dira, eta hutsun horiek bete behar dira. Azkenean, 1000 aldiz gauza berdina errepikatzagatik, orain aipatzen dut, baina orokorrean sistemak nahiko antzekoak dira batetik bestera, bale? Kasu batzuetan, estetikoki eta askoz dinamikoa da, eta pixkat erosoa egin daiteke, baina orokorrean eskatzen digutena gauza berdina da, bale? Ez da asko aldatzen batetik bestera. Beraz, horregatik ez kezkatu. Encode, learn to code, bale? Nahiko aplikazio basikoa da, bale? Estetikoki eta oso simplea da, ez da estetikoki asko laguntzen duen aplikazioa, baina niri nahiko simplea iruditu zait, nahiko ondo, bale? Ikasteko. Programatzeko gauzoek kostatzen bazaizu, agian aplikazio ez da egokiena, bale? Kasu honetan ere, aplikazio hau ez dauzka hizkuntza asko ikasteko aukera, horrez nago Python eta JavaScript dauzka bakarrik, bale?
beste orain arte ikusitako aplikazioetan aukera gehiago zeuden, bale? Eta aplikazio gehienetan ere normalean aukera gehiago dauzkagu. HTML, CSS, JavaScript, Python, C, C++, SQL barkatu, vale? Pixkat aukera asko daude, kasuaren arabera asko daude, baina aplikazio hau ez da kasu hori, vale? Nahiko aukera gutxi dauzka, baina, ondo dago, vale? Nahiko simplea eta basikoa. Utxetik hasten zara gauzak ikusten, kasu honetan, vale? Kode errealari adibide gisa ariketak egiteko erabiltzen den benetako kodea ikus dezakegu, vale? Eta gainera konexiorik gabe, vale? Erabili dezakegu. Aplikazio gehienak normalean joku moduan funtzionatzen dute, beraz egiten dituzun ariketak registroaren gordetzen dira, hau da bideo jokoetan gertatzen den bezala, vale? Eta egindako ariketak eta horien informazio hori gordetzeko, nolabait interneta beharra dauka, vale? Eta kasu honetan aplikazio honek daukan zatirik desberdintsuena hori da, vale? Internet izan gabe ere erabili dezakegu, vale? Eta adibide asko daude aplikazioetan ere bai, vale? Kasu honetan, argazkian ikusi dezakezue, behin kasu honetan JavaScript aukeratu dute eta JavaScript horren kontzeptu ezberdinak nolabait, vale? Kaxa txurietako bakoitza kontzeptu batzuk dira, vale? Hau da zenbakiak nola erabiltzen diren, stringak nola erabiltzen dira, logak nola erabiltzen dira, vale? Eta zati bakoitz, kontzeptu bakoitzari zati lantzen joaten da, vale? Eta, behin ere zagupen batzuk izan da, gauzak pixkat nahasten edo jaten dira, vale? Gauzak gehitzen, ez bakarrik zati hori lantzen. Zalantzaren bat, ez oangoz dakazute zalantzarik, vale. Programming Hub aplikazio ere desente gustatu zait, kasu honetan estetikoki oso erakargarria da, vale? Oso dinamikoa zentzu horretan, eta, kasu honetan aplikazioa programatzaileak sortuta dago, vale? Beraiekin nolabait ikastaroak sortuta esan dezagun. 5.000 programa baino gehiago bilduma daukate, oda kode adibide ezberdinak, vale? Eta hemen ere hizkuntza ezberdin asko lantzeko aukera daukagu, vale? Hogei ikastaro ezberdin baino gehiago daude, kasu honetan lehen esan dizuet, aplikazio hauetan zati batzuk doanekoak izaten da, bestatzuk ez. Kasu honetan, Programming Hub aplikazionetan, badaude ikastaro batzuk doakoak direnak, ez ikastaro zati bat, baizik eta ikastaro osoa, eta beste ikastaro batzuk, hasierako zati txikitxo bat ikusteko nolakoa den doako izango da, baina beste guztia, ordaintzeko programan sartu beharko inateke, bale? Kasu honetan ere, Googleekin pixka lankidean sortutako aplikazio bat dago, bale? Adibidez, argazkin ikus dezakezu ikastaro hau, C hizkuntzaren ikastaro bat da, eta ikastoran sartzen garenan, 4 atal ezberdinetan banatzen da, bale? Index, nolabait teoria edo ariketak dauden tokian, gero compiler, hau da nolabait guk hor kodigoa idatzi dezakeguna, gero program, eta pistak eta gauzoiek lantzeko, bale? Beraz, eta horlako hau ere beste aplikazio batzutan ere badokago. Agian ez 4 atal horiek, bai 2 edo 3, bale? Kasuaren arabera. Beste aplikazio bat, kasu honetan, Mimo dauka izena, bale? Eta, argazkiarekin hasiko naiz hobeto. Ez dakit orain arte fijatu zareten noiz baite programazioen inguruan zer jakin izan dezuen edo ez, baina azkenean edozein hizkuntza aukeratuta ere programazioa nola egiten da? Tekstua idatziz, bale? Tekstua. Testu hau idazteko, aukeraz beren dazkagu. Oda, edozein tekste programa, tekste idazteko
ematen duten aukera, bale? Normalen ordenagailu guztietan edo telefono guztietan izaten dugu aplikazio bat, testua bakarrik idazten. Programa horrekin ere egin dezakegu. Gero badaude programatzeko aplikazio bereziak, testu hau idazteko lagundu egiten digutenak, akatsak nolabait egiten laguntzen digutenak, eta bale? Eta irudi horretan ikus dezakezu adibidez, lenguai bat. Kasu horretan HTML-a, bale? Webguneak sortzeko hizkuntza, esan dugu. Bale? Bueno, Mimora bueltatuko gara. Kasu honetan Mimo, nahiko aplikazio basikoa da, bai? Estetikoki ez da oso erakargarria, baina nahiko basikoa eta simplea dela esan dezakegu, bale? Mimo horrek kodeatzen eta informatikak murgiltzen ikastea ahalik eta intuitiboena eta errazena izatea eragiten du. Hemen ere, ariketak nahiko modu dinamikoan eskaintzen dizkigu, naiz eta estetikoki esan dizuet ez dela hain erakargarria, baina ariketak egiteko momentuan nahiko dinamikoak dira. Okerrez banago, gaizkiz badut gogoratzen, kasu honetan, adibidez, idatzi behar ditugun gauzetatik, utxuneak uzten digu, utxune horiek bete ahal izateko, eta horrelako ariketak. Ariketak nahiko dinamikoak dira, nahiz eta esterikoki zati hori ezain landutako. Programazio lengoia ezagunenak ikasteko aukera izango duen, hau da ezagunenak, oain arte partitugunak batez ere. Python, C, JavaScript, HTML, CSS, betiko programak esan ezagun, betiko hizkuntza. Programazio ariketak ebatzi, gure erritmoan programatzen ikasten dugu, eta kodifikazio horrenkekin praktikatzea da. Kasu batzuetan, bai aplikazionek edo beste batzuekin, agian teorian gauza batzuk ez dizkigute aipatzen guk Googleen sartzeko, pentsatu izateko, pixkat bilatzen ikasteko informazio hori interneten. Azkenen programatzeko garaian nahiko normala izaten da, zeozer ez jakitea eta interneten kontsultatu behar izaten. Azkenean, gauza konkretu batzutarako, badaude tresna konkretu batzuk, baina agian ez dakigu behar bezala eskaintzen diguten aukera guztiek erabiltzen, eta gogoratzen ez dugun edo ezagutzen ez dugun aukera horiek ondo erabiltzen jakiteko, dokumentazio hori bilatu behar daukagu. Programazio munduan hori ere ez da arraro izaten. Beraz, aplikazio hauetan ere, kasu batzuetan erronkak planteatzen digute, esplikatu diguten zati horrekin eta agian interneten laguntza pixka batekin nolabait emaitza lortu ahal izateko. Program Hero aplikazio ere, hori estetikok ikusten duzuek, kolore asko dauka, bizi asko, hau da, estetikoki nahiko landu dute alde hori, zati horretan nolabait dinamismo hori bilatzen, nahiko modu divertigarrian programatzen ikasten dugu aplikazioenekin, animazio eta marrazkitxo asko agertzen dira hortik, elementuak mugitzen eta eta horrek asko laguntzen du programatzeko garaian. Ariketak idatuak urratxez urratx, egin beharreko pausak argitzen joaten dira. Gero, aplikazioan sortzen dugun programak, erabili eta partekatu egin daitezke. Badakigu, azkenean gaur egun, telefonoan sortzen ditugun egiten ditugun gauzan gehiengoak partekatu egin daitezkela. Eta kasu honetan ere, offline modu bat dauka, ezin honetan ikasi ahal izateko. Internet izan gabe ere, bertan izango genuke ikasteko praktikatzeko aukera hori. Kasu honetan ere, daude bideo batzuk, kasu honetan beharko genuke interneta, baina segun eta zer egin dugun, ez genuke internet hori beharko ikastarrekin jarraitzeko.
Beste aplikazio bat, vale? Eta hasieran aipatu zuet, hauek bakarrik dauzkagun aukera horietako batzuk aipatuko ditugu, vale? Oraindik gehiago daude merkatuan, programatzen ikasteko, vale? Eta beti bezala ez dizuet aipatu, baina edozein aplikazio badakizue Google Androiden kasuan, Play Storera joan ginateke, bertan aplikazioa bilatu eta instalatu, vale? Kasu batzuetan, hauetako aplikazio batzuekin, horretaz gain eskatuko diguten nolabait aplikazioan izena ematea, vale? Gure Googleko kontuarekin adibidez, edo bere zerbitzuan izena emanda, gero bertan guk nahi ditugun datuak sartuz, horri izena emateko aukera ezberdin dauzkagu. Vale? Baina, hauetako aplikazio batzuetan, bai, derrigorrezko izango da, izena ematea. Vale? Bestela ez digu aurrera egiten utziko. Bueno, Enki aplikazio estetikoki oso basikoa da, baina gero ariketak eta egiteko garaian ere oso dinamika eruditu zait. Eta irudian ikus dezakezun moduan, gauz ezberdinak eskaintzen dituzte ikasteko. Vale? Hemen argazken ikusten dira ez dira aukera guztiak, baina aukera esentak gertzen dira. Vale? Python, web, HTML, CSS sartzen da horren barruan, Java beste aukera bat, gero programazioaren kontzeptuak coding interpretan, JavaScript, SQL, data analysis Pythonekin, Go, segurtasuneko gauzak, Linuxeko gauzak, vale? Pixkat, materia desente eta ezberdin hau ikasteko aukera ematen du aplikazionek, vale? Hori bai, danak informatikarekin zerikusia daukatenak. Eta gehiengoak programazioa daukatenak. Vale. Kasu honetan, erabilgarria da, bai teknikari ez diren hasi berrientzat, baina maila guztietako garatzaileentzat, vale, hori. Edozein nibela ekita ere, ikastezakegu, vale? Azkena hau zergatik esateu, zuk hizkuntza bat baldin badaukazu, vale? Ezagutzen baldin baduzu, garai bateko C edo horrelako zer, hizkuntza berri bat ikasi nahi baduzu, Python adibidez, hasieran aipatu dizuet, kontzeptu asko hizkuntza guztietan errepikatu egiten dira, vale? If, for, while, variableak, funtzioak, vale? Eta elementu guzti horiek hizkuntza ezberdinetan dauzkagu. Pixkat aldatzen dena da, hizkuntza bakoitzean nola aipatzen diren gauzaiek, nola erabiltzen diren gauzak, vale? Orduan, hizkuntza baten kontzeptu horiek ulertzen baldin baitugu eta ezagutzen baldin baitugu, hizkuntza berri bat ikastea askoz errazagoa da, vale? Eta kasu honetan, berdin dio beste hizkuntzat dakigun edo ez, vale? Zerotik hasten direntzat ere prestatuta dago, baina beti bezala minimo bat ezagutu ezkero, askoz errazagoa izango da, vale? Zure ezagutzak aplikatzeko kodaketa txokoak, ezagutzak aplikatzeko ariketa praktikoak ere izango ditugu, helburu bat lortzea eskatuko dute eta guk hortarako helburu hori lortzeko programa hori idatzi behar izango dugu. Eta ikasteko ohitura sortzeko eguneroko oroigarria. Kasu honetan aplikazionek egunero zenbat denbora dedikatu nahi diogun galdetuko digu eta egunero gogoratuko digu ariketa egin beharra daukazu, badotzen aplikazioetan gertatzen den moduan notifikazio bat izaten dugu. Informazio gisa zazu aztu hau egitea. Besterik gabe. Ez baduzu egiten ere, ez da zer gertatzen, baina, mezu hori bilatzen dugu. Azkenean, programazioa, hori, gaur egungo gauzet askotan erabiltzen da, gauza da, jende gehienak ez dugula programatzen. Baina programazioa bertan dago norbaitek sartu duelako. Adibidez, telefonoan erabiltzen ditugun aplikazio guztiak programazioaren bitartez egin dira. Zein hizkuntzatan eta hori beste gauza bada, eta horrez nahi sartuko, ze hizkuntza asko daude eta aukera asko daude. Programazioak ere alde honak badauzka. Alde batetik,
oroimena lantzen du, bale? Eta bestetik pentsamendu logikoa, bale? Azkenean, programazioa nahiko kuadrikulatua dela esan dezakegu, bale? Oda hor arau batzuk daude eta arau horiek betetzen ditugun bitartean, ba, edo zer gauza egin dezakegu, bale? Eta hori lortzeko pentsamendu logikoa erabiltzea ba, ezinbestekoa. Beraz, zentzu horretan asko erabiliko dugu pentsamendu logikoa eta zati hori ba, landu, estimulatu edo entrenatuko dugu programazioaren bitartez, bale? Aplikazioen bidezko ikaskuntza, ba, azkenean jokoaren bitartez joko bada, bale? Jokoa edozein aplikazioetan, esan dizuet hasieran, danak nahiko antzekoak dira beraien artean, eta helburua da programazioa ahalik eta dinamikoena izatea, aspergarria ez izatea, bale? Azken finean. Eta ba, jokoaren bitartez ikastea ba, askoz dinamikoa da. Horregatik, aplikazio guzti hauetan nolabait joko erabiltzen da programazioa ikasteko. Hizkuntza bakoitzak desberdina da eta aplikazio desberdinekin. Ba, bueno, segun eta zertarako nahi dugu, lehen esan dizuet, ba, hizkuntza batzuk aukeratuko ditugu edo beste batzuk. Eta batetik bestera desberdintasunak daude, baina logika, bale, programazioaren logika berdin izango da. Aldatuko dana da hizkuntza hori erabiltzeko modua, ba, egin nahi duguna edo helburu hori lortzeko ba, idatzi behar dugun tekstu hori edo kode hori, ba, metodo ezberdinak direlako hizkuntzatetik bestera, bale? Baina oso antzekoak izango dira. Ez dira asko aldatuko, ikusiko duzu. Eta ba, mundua gustatzen baldin bazaizue, hasieran ere aipatu dizuet kazetagunan badaukagu ikastaroa programazioen inguruan, bale? Eta ba, oso autodidaktak bazerate eta zuen kabuz ikasteko gai bazerate, ba, animatzen zaituztet horrelako aplikazio bat instalatu ezazue zuen telefonoan edo tabletean eta programatzen ikasi, bale? Oso, bueno, interesgarria izan daiteke, bale? Zuek, ba, zeo zer konkretua lortzeko aplikaziorik ikusten ez baldin baduzue, ba, zuek sortu dezakezue zeuren aplikazio hori, zuen behar horiek betetzeko, bale? Ba, mil esker, bale, gaurkoan gurekin hemen egotagatik, itzaldi pixkat gaiaren latik behintzat nahiko desberdina dela esan dezakegu, bale? Eta, ba, bueno, espero dut zozer hauetako aplikazioaren bat erabiltzera animatzea, bale? Bueno, zalantzarik ez daukazutela ikusten dut, gogoratzen dizuet beti bezala astero hitzaldi pare bat izaten ditugula, aste honetan programazioaren inguruko aplikazioen inguruko hitzaldia daukagu, bale? Aste hartan euskaraz, gazteleraz ostegunean, eta urrengo astean jai hilabetearekin bukatzeko, irudiak eskanetzeko aplikazioen inguruan hitz egingo dugu, bale? Ba, berriro ere, mil esker gaurkoan gurekin egotagatik, eta urrengora arte. Agur!